Harriduriak batetik, bai, lehenengo sorpresa hundixa, bai. Da gauza bat, inoiz ez nebana esperoko, osea, inoiz bez, benetan. Eta oso posible, bai. Akordatziarren, azkenian batzutan zabiz lan dela, baina, bueno, ez dakizu gero maitza dakan, o ez dakan, edo, bueno, eta ikustia edo alegin hori eskertzia, pila bat, nik bai eskertzen dut pila bat, bai. Ospatzia da helburua, ez, etorri, eta asmoa ondo pasatzia, bai. Bai, garai baten gainera bakarrik egoten nintzen hor, orduan etakitxokoa zian ere lankideak esango dut, ze azkenian neu bakarrik egoten nintzen diharduguko sasoi batzutan bakarrik, beste batzutan, beste batzukin, baina bai, orduan hor ondo-onduan egon izan gara eta bai, harreman estua. Ez dugu hartzen astirik, ez atzera eta ez oso aurrera begiratzeko, normalian lanak edukitzen ditugu hor eta egunekoa etaratzen nahikoa lan, baina bai egisa da, gero hori proiektu batzuk potolu hauak, adibidez ahotsak moduan, jentiak poza emoten dago, ezautu bitzen da belako proiektu hori, hasieran pentsatzen zen duen lanian dihardut hontan, baina hau zeinek ezautuko da, baina ez, asko zabaldu da, eta egisa zen jentiak igual dihardugu ez dago ezautzen nahin beste, ahotsak proiektua gehiago, baina dihardugu beste gauza batzuk behitxe itxu, eta lanik ez jaku falta, hori ni beti izaten dut, jentiak ez dut, lana badakazu, bai, lanik ez jaku falta, diruana beste kontu bat izaten da, ez? Beti burrukan bihar izaten gara dirua lortzeko handik eta mendik, eta nekagarrisa da hori, azkenian batzutan erreitxe zaitxu horrek bai, diru laguntzetatik eta beti horri bili behar izatea burrukan, baina, bestela proiektu pila batekin eta egisa zen elkartian nik uste dut martxa honakin da.